Kaixo, ze moduz? Ondo? Bueno, hementxe gabiz berriro, bale? Bueno, gauzia da, gaur. Entrenamendua izango da pixkat estatikoa, bale? Pixkat ez, hemen ingo dana, bale? Gauzia da, aurretik korrika pixkat indu, bale? Nire kasuan 45 minutu inguru, orduan. Saio hau itxeko, ni gomendatzen dutzuet aurretik, bizikleta, korrika edo zehose aktiboa itxia, bale? Eta ondoren, ordu erditxo bat, olako ariketak itxen pixka komplementatzeko gindo zuena, bale? Venga, azten, hemen izan da. Eta guztiz etzan da, bale? Eskuak bularraz pixan, eta gora mantendu. Venga. Gaur be, aurrekoan inginuan bezala, sentsazioen arabera. Ingo, bale? Aire librian itxianak ezenean daukan gauza positiboat hori da. Lagatzesa pixka giatzen sentsazioekin, Vale, jaitsi. Eta ingo dugu jarraixan plantxa bat, bale? Hankagatzian, igual jarriko naiz pixkatxo bat, okertuta, zueko bete ikusteko, bale? Hortxen ondo, bale? Venga, hortxen, ukolonduak apoiauta, eta hu bai, nahi bozu sentsazioen arabera. Habe zer matitzen duzuen, bale? Bakoitzak aldaben guztixa. Venga, ba. Gogoratu plantxa badala, gorputza bami dela, plantxa bat bezala, zuzen. Kontzentra, zenean hau zenbat eta geixautanin, errez hau itxen dabe, bai. Etartzen baduzu itxuria beti korrika, bizikleta edo igarixan indagero adiezulako guzak itxia. Oso ondo, Minututxoa, goiaz. Bale. Nik esatego bale, baina zuek jarraitzea nahi bado zuek jarraitzu, bale? Ez dago inongo arazoik. Venga, lau hanketan ipintzen ga. Eta hankia aurratzean, bale? Luze egotetik ingo pixkatxoa gora. Bale? Olako hogei, venga. Venga, bost geixau. Hogei. Ea datu itxendo, bale? Luze eta gora.
Venga, beste 10. Hogei, bale? Hor gelditxu, Itxo nimedo iguala, baina hankia barrura ekarritxa, bale? Hortxen, eta barrura. Ez dugu eramango gora, bale? Hortxen lagako bakarrik. Venga, 20 itxen ditugu bakoitzakin, Ba. Hortxen, mantendu pixkat, barrura. Mantendu pixkat, barrura, 20. Amar, venga, beste 10. Gogoratu atzian, pixka da aguantatzen, Venga, aldatu, aurrera, eta mantendu. Bost gehiago. Vale. Ondo. Gora pixkat. Eta, bueno, ez da ikusten, ez da ikusiko dana, baina, ingo duguna izango da. Amendik, bale? Etxango galurrian, bueno, etzan ez apoiauta, puntaraino, ipurdixatzera, eta zutitzen ganean, goizan, txalo, bale? Venga, holako 10. Ipurdixatzera, gogoratu.
Bat gehiago. Vale, bera berriro. Deskansa pixkat. Bai? Dugu plantxa bat, baina besoak zuzen. Bale? Eta eskuekin sorbaldak ikutzen. Bale? Venga, bakoitzak aldabena, lehengo bezala, bale? Vale. Jarraitzen du plantxiakin, baina laterala. Vale? Orduan. Uko londuen apoiauta. Venga, bagora. 30 segundutxo do bai, Vale? Venga, aldatu. Hogeita segundutxo bai, Vale? Venga, va. Vale. Bueno, eta honek dominauta, honek gero estarrazo ditzen ditzu. Bueno, pelbisa igotzen, bale?
hankak ipurrixan pegauta, bale? Ingo ditugu 15 eta gero ingo beste modu batera. Venga. Igo, mantendu eta jaitsi. Venga, lau gehiago. Bale, soltau pixkat. Zabaldu, hanka pixkat. Urrundu, bale? Ja, urrengorako. Soltau hankak. Venga, hemen txen. Eskuak atzian, hankak urrun, eta berdina, 15. Bost gehiago. Vale. Pixkat, lekua.
aldatu. Bera. Atzera. Suakin, alde batera. Poliki, aldatzen goiaz. Inor nahi duzu. Vale, atzetik, luzatu. Zuen bizkarra ezurra zuzen. Bukatu duzu? Bai. Dokata labia hemen onduan. Oren barutik hor zegoen hor margotu. Ba, oso ondo. Bai, jaso, bale? Aurrera. Ez jaso biazu hasi zuzen. Erabatzen miti irakutia jat. Bale. Ba, segitzen bukatzen du, bale? Igual ni beba ingot, bai. Bai, inor, bai. Igual ni beba ingot. Bai? Ni bilatu, Bai. Vale, hankak bata bestiekin. Puntu, eta itxen duguna itxena, bakarri da, zabaldu, bale? Kolonduekin, belaunak, bera. Gero kutikak itxak gimnasian, seguren gimnasian. Bai. Azino bidezila. Bueno, egun baten jarriko nera labian erekin itxe, bale? Eta hola familia. Batzuetan nagola zure zinanai nire. Itxen, beste bat, bale? Ontzin baino, ezaten da ontzin nahi da. Venga, torri. Zer bat agarra. Hanka luze. Eta aurrea luzatzen dugu. Zanen lekua. Luzatu hankia. Horrein hanka punta gora. Aldatzen du poliki. Hanka punta gora. Gauzi ez da llegatzia, da luzatzia, bale? Vale. Bueno. Atzera. Vale, aldatzen dugu. Beste aldera. Zuela begira. Atzera, Vale,
Baina, pixkat, pixkat. Vale, txanda. Venga, belauna bularrera bezala, ¿vale? Mati nos da la bicicleta, ¿eh? Hau da konziliazioa. Konziliazio familiarra. Venga, aldatzen dugu. Bai, bai, eta hoi, bixak batera. Vale? Eta azkena, luze hankak, luze. Eskuak atzian, luzatu. Gaitxon pixka. Luzatu. Vale. Eta, bueno, baulaxen, gaurko saioa, listo, vale? Olako beruekin basaia itxen da, vale? Olako beruekin eta bakarrik egon, vale? Orduan, bueno, moldatuko ga, vale? Gaur amentxen indau, urrenguan bai jungua beste zona batera, eta han ingo ditugu oinarteko ariketak, vale? Horrika landuko ditugu besuak, esan dutuen eskiarekin goinuala, así que, bueno, hortik bideratuko, vale? Baina gaur, olatok hau da. Horrika, pixkat, eta hau izan da bukatzeko fasia, vale? Eta betiko bezala, eskerrik asko. Gero arte.